lehatza, baratxuriak, tomate saltza, pikilo piperrak, esne gaina, arraiura eta perrexila. Bueno, jarriko da, lehendabizi saltxa iken, Hori da. hori aurreratzeko, Bai. eta aurrerako... Pikilo saltza bat egingo duzu, ezta? Hori da. Hori da. Hori jarriko dugu. Listo. Saltxa oso errez da egita, jarriko dugu. Pikilo Piparrak, bai, jarriko dugu. Esne gaina, bai, dana batea, dana batea. Eta hau nola da, Gero birrindu Fumeta. egingo dugu, fumeta, arraiura, pixkat, hola. bai. Hori martxan. Bai, eta, Tomate saltzare bai, bai, tomate. pixka. Hori. Holaxe. Hau jartzen dugu, fumeta, arraia delako. Bai. Jartzen badeu, aragintzako hola saltxa piperrak... Zalda, Hori da. Baina. Ja, gixo, hola. Biak zalda, bat arraien guztuekin, da beste arrai guztuekin. Hori. Eta hau da, ja, erruzten jarriko dugu. Bai. Eta ez to behar, ez fekulaik, ez irinez, zer, beha, erruztu dugu eta... Beak hartuko du gorputzak, hori da. birrindu eta gauzo joanak. Bueno, gero, beste gauza Bigarren pausa. prestatuko dugu eta, Bai. bueno, dekoratzeko eta frijitu ingo dugu Espinakak. espinakak. Orduan, Hemen daukagu hainbeste ostro, pare bat hartu ditugu, eta bertatik berta frigituko ditugu, ezta? hori da. Hori da. Bueno. Honek indarre emango dugu, Bai. Hola, potentzi pixkat. No? Ea, azten honen pixka botatzen, jarriko dugu hori. Eta Zaten ere, frijitu dugu. baratxurie, hemen ja... Hemen utziko konfitatu duzue, egingo hau, duzu, ezta? bai, ze errez da egitea, platera hau. Mhm. Hau utziko dugu baratxurie pixka kolore hartzen, Bai. bere olioa eta dana zapore hartzeko. Gero, egingo duna da, atera bertan utzi eta zuek jetxi. Bai. Zeren hau egin behar duna da, konfitatu, baino temperatura oso Bajo. Hori da. Eta lau 5 minutun, atera, ikusiko dugu. Erdi ba. Hau martxan dakon bitartean gauza bat. Osea, claro, aurre fiskalenotik komentatu dugu, nola elikatu zea juten dan jendia bisitak egitea, zu klaseak ematen dituzula baita ere ordizin, hori dana, ezta? Bai. Bai. Eta gero adibidez nik dakit, Bask Culinary Centerrek, hori da, zurekin konexioa bezala daka ordizian, hortzen azokan aldamenien zabelako embajadore, esango binuke, ordizikoa jarri zaituela. Berak bisita bereziak dituztenean eta... Ondo, onterata zara. Hombre, ni bak, izenek etorri behar du. Leku guztietan espia da horrekezu. Pixka bai, horre. Herri bakoitzetik bat ezautzen dut iaia. Ondo. Baina gutxi gura bera hola da, ez? Bai, bueno, handik, lehengon komentatu genuen nola irakasle batzuk bialtzen dute hauntza, nik hartzen ditut, plazatik, azokatik, erakut... Bai da, guain hau bota ingo ditu, Hola. Urrutiratu ingo nahi zizkat, Hori humedak gendu jozu pixkat, hor bestei. Bai. Bueno, eta plazatik paseo, eta hau, eta bestea bat, eta guain dela ezagitzema denbora, handikan deitu zuten, hau ja, Listo. bestea, japonesa zetorrela. Bai. Japonesa zetorrela, eta... Atenditu inbertzala. Bai, hori da. Hori da. Eta orduan delikatu zehat deitu zuten. Bai. Karo, asteazkena behentzako ondo, asteazkena ez dakizu nu eraman, zaten zuen ordiziko azoka da, ezta? Ondo. Eta, bueno, egin genuen, esperientzia berakin egin genuen. Esperientzia, hau, kendu dugu ja. Eta beraz, bai, hori da. Eta japonesa zertzan, hori listo. Hango, 3 estrellas Michelin, eta holako tipoa nahiko berezie, oso jatorra. Bai, jona, hau batzea. Bai. Bueno, hau jetxingo du pixkat, ja indarra hartzen du, eta, honekin, bazpare, hola jarriko dugu. Honekin segituko ditut japonesakin, ordizia juntzan, eta, esperientzien genuen berakin, eta, interpreteta guzti ikarri zot, eta, plazatik gau eta bestea, eta gizona juntzan, baino... Encantau. Encantau. Claro, beak
hango olako plaza bat eukitzea produktu guzti horrekin, freskok, eguneko produktok eta ontxok, xixak, eta han ez da olako gauzak ez diela normala ikusten, ez? Eta hurbiltasuna baita ere, hitz egiteko orduan, plaza da. Orduan esperientzia genuen berakin, erosketa batzuk egin, garaiko produktu, gero delikatu zea jun, han prestatu, eta gero netxea jun, nahi nun presentatu, hasi eske han odolkik eta mondekuk eta golako gauzak daztatutzun beha. Eta zurekin bertan sukaldien zartuta, o komedio bian beha iso izan? Bueno, beha momentu baten sukalden, gero han tabernan bertan, pintxo batzuk jaten, osea, tipoa oso alaia eta gero ontxo batzuk hartu zuten Mikelen postun, ontxo batzuk eta polispaneko kaja baten, ez dakit nola, eta eaman inbarzula hontzak, eta olako txapel handik, eta oso ondo. Hori, izena gogoratzen zen nola zen? Nik zela Yoshiro Narizawa olako zerbait. Ez da erresa esatea, Ez. Beha gure batik angoz bezaten. Seguro. Abek zin berditut, atea baratxurila? Bai, atera baratxurila. Hoi ere jarri dezakegu gero. Gero apaintzeko igual. Bai. Filete hauta, bat hartu, hola osoa aplastauta. Bai. Eta ja, honei jarriko diogu. Hemen gatza. Gatza. Bai. Eta sartu ingo dugu, venga, hortxe. Hau ja, zuek endu diozu gero... Bai, kenduta akate, bai. Martxan jarriko eta hola xiutzeko. Neko bero da, bai. Jarki da. Eta gero, hau ja bere berotasunekin, oli hotzakin jartzen badeu. Bai. 3 minutu, hola, poliki jartzen badeu, ja nahiko. Eta honen bere berotasunekin nahiko. Nahiko izango da. Hori da. Gaur lehatzea ekarri zuen, beste arraiak eukitzen dituzu ekartan, ez da? Bai, txasapoa, lehatza, lupiak, eta, gero ikusten detena, ez? Bai, ikusten zuna, zorrela martxo hori. Hori da. Hau orduan hemen eukiko dugu hau... Pixka, lasai. Lasai, hau reduzitu eta paso egingo dugu turmisekin eta gero koladoretik, eta gero ja platera monta egingo dugu. Hori da, hau, pixketein bitartian egon ingo behar pixketean. Hau listo, atetzeko moguan, ez da? Nik uste, baiet. Hau egingo duguna da orduan... Iragazi hortikan, bai, hori da. Ze kolore polita hartu duen, Eta, bere... Zen, zu kutxore balauntzeko? Ja, ja. Mentxe jarri, txingainen, atze, hori da. Hemen orduan daukeu saltzea. Bai. Hemen saltzena, pilikoet. Bale, nahi zuen emezela? Nahiko. Oso gutxi behar duta. Hori da, bai, nola? Txantxoik fuera. Bai, bantxo, papela. Txantxoak fuera. Orduan guain, enplatatzeko, lehatza ateko du honea. Holaxe, eskurritu hemen. Bai. Eta guain montatzeko platera. Jarriko dugu. Hemen, erdin. Bai. Vale. Hola, bizkat. Lehatza, zazala bera bika o gora bika? Ez, goraldea. Goraldea. Gora beste bista ematen dio. Batzuk igual bakailu egin konfundituko da, jogu badak lehatza gala, Vale. Hola. Ezagutzen dugu, bai. Hau fuera. Hau dekoratzeko bizkat. Jartzen dugu. Hauxe. Hori da. Vale. Hola, gainetik bizkat. Vale. Eta? Espinakak. Batzutan geho algabila juten gara, baina mitu espinakakin ikutori bezala, ez da? Paper bezala geratzen da. Hau fuera. Eta bukatzen dugu pixkat. Hola, berrejile. Oso fina, gelditu zazu platera, Espinakak nikola jarri ditu, beste batzu gola zutik, hemen zulauta ere jarri dezakegula, baina, gaur kontan honela xe. Hola xe.
eta bea ondo.